Kutxabank errealitate bihurtu baino egun batzuk lehenago indar politiko batek EAJak alegia bankuaren organoak gehiengo osoz kontrolatzeko interes hutsarekin ordura arte lortutako kontseiluak hautsiz PPrekin paktatu eta beste indar politikoak tartean gurea Bildu baztertzea erabaki du. Gipuzkoan gehiengoa duen taldea eta Kutxako fundatzaile diren bi erakundeak zuzentzen dituena, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Donostiako Udala hain zuzen ere. Orain, EAJ-PNVk bizkarra eman nahi dio akordeari eta akordioa lortzeko egindako esfortzu guzti horri, iruzurra eginez eta Gipuzkoako gizartearekiko arduragabekeriaz jokatzen. PPrekin buruturiko itunaz, Gipuzkoaren pisua gutxitzeko urratsa babestu dute. Gogoratu beharra dago, administrazio kontseilu horretan guztiz faltsotutako ordezkaritza bat dagoela. Postu horietan oraindik apartheid politikoa aprobetxatuaz eseritakoak daude. Dagoeneko lurralde honetan ia ordezkaritzarik ez dutenak, batzuk ez dute ordezkaritzarik ez da batzar nagusi hauetan. Eta ona helduta, Bildutik interbelazio zuzena egin nahi diogu Markel Onanari eta berarekin batera Joseba Egibarri. Hainbestetan salatu dutenak Bilduren ahalmen falta Gipuzkoako interesak babesteko. Isilik jarraituko dute, akordioa Gipuzkoarekiko suposatzen duen mespresua babestuko behar dute, onartuko dute herrialderen ordezkaritza gutxitzea. Azken egunotan, adierazpen publiko ezberdinetan, era guztietako argudioak entzun ditugu. PNV-ko arduradun batzuen edota Mariano Fernandezen ahotik kontseilu berriaren profesionaltasunaz eta almenaz hitz egiten. Akordioen izaera politikoa eskutatuz. Edozeinek ikus dezake akordio honen oinarrian, PNV-ren eta PP-ren arteko harreman eta akordio politikoa hemen eta Madrilen bideratzeko estrategia dagoela. PNV-k autu politiko bat egin du. Eta Kutxabanken egindakoa autu horren elementu bat da. Horren aurrean Bildutik ardura eta erantzunkizun politikoa eskatzen diogu PNV-ri. Alderdikeriak aparte utzita Euskal Herririkeko akordioak bultza ditzala. Kutxabank gure herria eraikitzeko tresna estrategikoa izan behar da. Herri honen zerbitzura krisi ekonomikotik ateratzeko eta hemengo biztanlegoari eta sare industrialari laguntza eskaintzeko. Gaur, Kutxaren pisua murrizteak suposatzen duen bidegabekeria eta zeinbaitzuk Gipuzkoari eman nahi dioten zigorra salatu behar dugu. Horrekin batera dei egin nahi dugu kontsentsua berreskuratzeko eta gure herriaren eta bere erakundeen aniztasunari errespetua Kutxabanken eredu soziala defendatzeko bueltatu daitezen eta zeinbaitzuk eragiten duten inposizioa eta baztertzea alde batetara utzi dadin.